Kaixo guztioi, bideo honetan egingo dugu 2012ko uztailean agertu zen ariketa bat, optika geometrikoa lantzen duena. Esaten digute, 20 cm foko distantzia duen lente konvergente bat daukagula. Gure ariketetan, gure lehenengo helburua da jakitea lentea ea konvergentea edo divergentea den. Kasu honetan esaten digute konvergentea dela eta ematen digute bere foko distantzia, bere F'. Egin ezazu dagokion diagrama eta zehaztu itzazu 10 cm objektu batek eratutako irudiaren posizioa. Ematen digute objektuaren tamaina eta galdetzen esaten digute bai diagrama egiteko eta baita ere hau da, irudiaren izaera edo propietateak, bai hemen ematen dizkigute aukerak, bi kasu ezberdinetan. Eta aldatzen dena da ea zein den objektuaren posizioa. Beraz, sortuko dugu gure diagrama, egingo dugu bi kasuotan eta gero zenbakiekin ikusiko dugu zelan lortzen dugun hau. Vale. Esaten digute foku distantzia, jarri ditugu hemen ardatz optikoak, gure lente konvergenteak, bere fokuetekin, eta esaten digute foku distantzia dela 0,2 metro, 20 cm, ezta? Bale, beraz, distantzia hau da 0,2 metro. Zergaitik hartzen dugu hori kontuan, jarri bar dugulako irudi batean, objektua lentetik 50 cm-tara, hau bada 0,2, 0,4 gutxi gara hemen, jarriko dugu irudia, eta bestean 15 cm. Hau da, jarri barko dugu lentea eta fokuaren artean. Hau bada 0,2, 0,5 esango da hemen gutxi gara bera. Vale, orain izpiak egingo dugu. Lehenik eta behin izpia. Paraleloa dena, hau da infinitotik datorrena, eta F'-tik pasatuko dena. Jartzen dugu horrelako zerbait. Eta bigarrena, pasatuko da zentro optikotik, eta ez da desbideratuko horrelako zerbait. Egiten dugu berdina hemen, alde batetik hau, 0 gradu, hor perfecto, hau, eta pasatuko dena F'-tik, eta bestetik daukagu beste hau, bigarrako dena zentro optikotik. Zer da gertatzen dena bigarren irudian? Ez direla batzen, hauek biak ez direla batzen, eta gainera bien arteko distantzia geroz eta handiagoa da. Beraz, egin barko duguna da, hauen luzapena, irudi virtual bat eratzeko. Egiten duguna da, begiratzen dugu gure lerroak eta lerroak gutxi gora bera. Itxaron, saiatuko gara beto egiten. Eta ikusten dugunez hemen elkar lotzen dira, eta hemen sortuko da irudia virtuala izango dena. Zergaiti da virtuala, ez direlako lotzen argizpiak, baizik eta haien luzapenak. Esaten digute irudiaren izaera nolakoa den jakita. Alde batetik, hau erreala izango da, izpiak elkarra ebakitzen dutelako, eta pantalla batean jaso daitekelako irudia, eta virtuala izango da, justo kontrakoa ez direlako ebakitzen, eta ebakitzen direnak dira bere luzapenak. Hau alderantzizkoa da buruz bera dagoelako, hau aldiz zuzena. Eta azken ikusten dugu, hau irudia izango dela objektua baino txikiagoa, eta gazu honetan irudia izango da objektua baino eskez ere handiagoa. Orain egingo duguna da berdina, baina kualitatiboki edo grafikoki egin barrean, zenbakiak sartuko ditugu, eta helduko gara ondorio berdinetara. Atalean, bi kasuotan distantzia fokala edo foko distantzia berdin izango da, kasu honetan esaten digute objektua dagoela lentetik 50 cm-tara, objektua dagoenez eskerrean negatiboa jarri behar diogu, hau da 0,5 metro, erabiltzen dugu Leiermeen ekuazioa, eta sartzen ditugu datuak, askatzen dugu S', eta ikusten dugu S' dela 0,3 metro, 0,3 periodo metro, azkenean hori da 33,33 centimetro. Fijatzen bazarete, F' dago 20 cm-tara, irudia 33,33. Nahiko koherentea, gogoratu distantzia fokala izango dela gutxi gora bera. Distantzia fokala ez, ari garena kalkulatzen da distantzia hori, bale? Eta horrek ematen digu 33,33. Nahiko koherentea. Eta esaten dugute baita ere kalkulatzea zein izango den objektuaren tamaina, ezagutzen badugu, objektuaren tamaina 10 centimetro izan da, ea zein izango den irudiaren tamaina. Erabiltzen dugu albo handipenaren ekuazioa, azken izango dela irudiaren distantzia, zati objektuaren distantzia, biak ezagutzen ditugunez ikusten dugu albo handipen izango dela negatiboa, eta izango dela 0,6 periodo, emetik I' lortzeko, hau da, irudiaren tamaina ezagutzeko egiten dugu albo handipena bider objektuaren tamaina, hauek biak orain ezagutzen ditugu, A izango da oraintxe bertan kalkulatu duguna, I ariketak ematen diguna 10 cm, hau da 0,1 metro, egiten dugu biderketa eta ikusten dugu. Irudiaren tamaina izango dela negatiboa, buruz bera dagoelako 6,76, hau da, objektua baino pizkatu bat txikiagoa, eta irudia esaten du berdina. Beraz,
badakigu erreala izango dela, erreala izango da eskuinean sortzen delako, alderantzizkoa. Zergatik erreala dela, S positiboa dela, S prima positiboa delako, S prima positiboa denez, erreala. Bestela S prima negatiboa izango zen. Alderantzizkoa ikusi dezakegu, albo handipena negatiboa izan da, badakigu alderantzizkoa izango dela. Eta txikiagoa, honen balio absolutua denez bat baino txikiagoa, badakigu irudia izango dela txikiagoa. Beraz, grafikoki eta zenbakiekin, hau da, kuantitatiboki, emaitza berdina lortu dugu. Bagoaz, B atalarekin. B atalean aldatu den gauza bakarra da, objektuaren posizioa, egon beharrean 50 sentimetrotara, egongo da bakarrik 15 sentimetrotara, alare negatibo izango da eskerrean dagoelako, erabiltzen dugu lehiarmeen ekuazioa, eta ikusten dugu, bat zati S' izango dela -1,67, hau da, S' izango dela -0,6, honek goratu, hau dagoela -0,2ko distantzia. Bueno, -0,6, bai, ez da nahiko irudia eta datua bat datoz. S' negatibo, hau da, eskerrera egongo dela. Positibo izango bazen, erreala izango zen, eskerrera virtuala. Beraz, baita ere, badakigu irudia virtuala izango dela. Dena dago, ados. Jarraitzen dugu, albo handipena kalkulatzeko erabiltzen dugu S' zati S, ezagutzen dugulako S' eta S datu bezala izan dugulako, ikusten dugu albo handipena laudela, positibo bada esaten diguna da irudia zuzena izango dela, ikusten dugun bezala, eta bat baino handiagoa izan da bere balio absolutua badakigu egingo duena da irudia handitu. Eta hori da ikusten duguna gure marrazkian, bai, eta atera dugun ondorioa. Azkenik jakiteko zenbat handiago den, zenbateko tamaina izango duen gure irudia, erabiltzen dugu I' berdin A bider I, handipena lau izango da, objektuaren tamaina 0,1, 10 sentimetro direlako, beraz sortzen den irudia izango du 40 sentimetroko altura. Eta hau da, bestea baino lau aldiz handiagoa. Ikusten dugunez, berriz ere, gure irudia oso antzekoa da atera ditugun zenbakiekin.